dizue. Badakizute zer egiten dute? Gur bota dugu, anaria eta ura bota dugu. Eta zizalean zuloak egiten. Era joaten da. Horregatik laguntzen digute. Laguntzen digute janaria eta edaria letxu hori beheraino eramaten. Zer dela letxua dugu. Vale? Eta tunel horietik pasatzen da beste gauza bat landarea behar duzena. Esan dugu, eguzkia, janaria, edaria. Eta zer gehiago? Behar dute letxua? Eguzkia esan dugu, zer gehiago? Airea behar dute gu bezala, arnasa hartzen dute. Orduan lurrazkia airea egoteko zer behar ditugu? Tunelak. Eta zentzu dira tunelak egiten dituztenak? Txikareak, bale? Airea honen baratza, beste batzuk. Adibidez, hauek. Eta hauek bai ez ditugula, nahi. Hauek zergatik hauek ez. Beste landanei lapurtu egiten dutelako, janaria eta lapurtzen dielako ura. Orduan, hemen daudenek, bai, utziko ditu bai. Baina hemen ateratzen direnak, bai, horiek kendu egiten.